Nazio Batuen erakundearen arabera, 2050ean ia 10.000 milioi lagun izango gara planetan. Horiek guztiak elikatzeko, guk guztiok jateko elikagaien ekoizpena 160 handitu beharko dela kalkulatzen da. Datuak eluke garrantzi handirik izango, baldin eta ez balitz baliabideak gero eta mugatuagoak direla eta elikagai industriaren ingurumen inpaktua gero eta handiagoa dela. Adibidez, elikagai industriak munduko energia gastuaren 30% kontsumitzen du, eta berotze globala eragiten duten gasen 22% sortzen ditu. Arrazoi horiengatik eta jateko moduak, ohiturek evoluzionatzen dutelako ere bai. Noski biharko menua ez da gaurko menuaren berdina izango. Gaur Teknopolisen etorkizuneko gure elikadura nolakoa izango den. Zer jango dugun izango dugu izpide. Kaixo Itziar, Kaixo. Zu elikadura nutrizioan zara aditua ez da. Aurreikusi daiteke hemendik 200 urtera zer jango dugun, zer egongo den apalauetan? Ez da galdera erresa, egia da, azken urtetan ere asko aldatu dela gure elikadura, beraz, pentsa ezakegu hurrengo 50 edo 100 urtetan ere asko aldatuko dela. Seguruen gaur kontsumitze ditugun elikagai batzuk agian ez da horren erresa izango horiek kontsumitzea, aldiz beste batzuk berriak agertuko dira. Berriak etorriko dira. Orain arte kontsumitzen ez direnak, aldatuko da seguru. Orain ikusiko dugu nola aldatuko den, saiatuko gara norantz joango den gure elikadura asmatzen. FAOk Nazio Batuen erakundeko elikadura eta nekazaritza erakundeak esan du, gure egungo dieta ez dela oso anitza. Eta gaineratu du munduko populazioaren funtsezko dieta osagai gutxi batzuetan oinarritzen dela. Hain zuzen, FAOren datuen arabera, 12 laborek osatzen dute munduko elikagai hornikuntzaren 75%. Tartean daude arroza, artoa eta garia. Haragiz hornitzeko berriz, 5 animalia espezie erabiltzen ditugu. Nagusi dira txahal eta oilasko haragia esaterako. Kontuan izateko moduko datu bat eman dute. Munduan, 20.000 landare espezie jangarri baino gehiago ditugula aukeran. Gaur egun, nola jaten dugu? Gaur egun nola jaten dugu. Egia da gaur egun gure jateko modu asko aldatu da, nire ustetan elikagai ultraprozesatu geroz eta gehiago kontsumitze ditugulako. Eta elikagai freskoak nolabait alde batera utzi ditugu. Beraz, hori da gehien aldatu dena. Egia da, jende asko gose hiltzen ari den bitartean, gure arazoa da gehiegikeriagatik hiltzen ari garela. Obesitatea. Obesitateagatik eta elikadurarekin lotzen diren gaixotasun askoren garapenagatik. FAOk esaten duen beste gauza bada, gure dieta oso, ez dakit oso pobrea, baina oso elikagai gutxi batzuen inguruan antolatzen dela. Hori ez da ona, ez da? Egia esan, nik uste elikagai talde askotako elikagaiak hartzen ditugula, baina egia da elikagai talde horietatik batzutan aukera gutxi ditugula, ez? Esaterako lekale asko dago, baina agian seguren edozein galdetuko. Bi espezierekin, ez? Nik dilistak eta garbantzua jate ditut, ez? Eta barronako, hori da, orduan, elikagai talde askotatik hartzen ditugu elikagaiak, baina ez duguna horren ondo mantentzen da agian proportzioa. Ze fruta, barazkiak, lekaleak eta bar izan beharko lirateke gure dietaren oinarria. Eta askotan ez da izaten. Kontsumitzen ditugu, baina ez behar beste.
Nazioarteko hainbat aditu eta elkartek etorkizuneko 50 elikagaiak txostena kaleratu dute. Elikadura sistema globalak dituen erronkak biltzen ditu, eta besteak beste, munduko elikadura eredu iraunkorragoa sustatzen lagunduko luketen 50 jakiren kontsumoa gomendatzen du. 11 kategoriatan banatzen dira besteak beste. Lekaleak, barazkiak, tuberkuluak eta zerealak. Gurean, hainoikoak ez diren hainbat hazi, alga, kaktus eta sustrai ere aipatzen dira. Adibidez, nopala, okra barazkia, kinoa eta kamote tuberkulua. Laburbilduz, animalia jatorriko proteina iturriak murrizteko landare jatorrikoak proposatzen ditu, eta baita ere karbohidrato iturrien aukera zabalako bat. 50 jaki horiek proposatzeko irizpidetako bat da, ingurumenean eragin txikiagoa dutela. Itziar, zer iruditu zaizu? Zerrenda hori, harrigarria ez da? Harrigarria bai, egia da elikagai batzuk bakinoa jarri duan adibidea, hori ja ezagutzen dugu. Algak ere ezagutzen ditugu, baino... Baina kaktusak adibidez? Kaktusa berriagoa da, ez dugu ohitura. Mexikon badute? Mexikon bai, eta beste herrialde batzutan kaktusa edo baita Kanariasetan adibidez badagore bai, eta kontsumitu hori dituzte, baino egia da, gure inguruan oraindik ez, eta badaude beste batzuk ezagutu ere ez ditugula egiten. Elikaduraren edo nutrizioaren ikuspuntutik zer nolako balorazio egingo zenieke jarri ditugun elikagai hauen? Zer nota ipiniko zenieke? Bueno, nota baino azkenean elikagaiak normalean elikagai taldetan sailkatzen dira, konposizioa salbuespen antzekoa delako, ez? Eta seguren landare jatorriko elikagaia direnak, hosto berdeko barazkia direnak, beste gaur egun kontsumitze ditugun hosto berdeko beste barazki batzuen antzekoak izango direla. Orduan zentzu hortan nutrizionalki agian interesgarriagoak izan daitezke batzuk edo antzekoa. Proteina iturriak ere beharko ditugu, ezta? FAOk esaten dituen beste gauza batzuen artean, intsektuak proposatzen ditu proteina iturri. Asko ari da hitz egiten azken aldian intsektuen inguruan proteinaren alternatiba moduan, ez? Animali proteina da ere bai. Beraz kalitatezko proteina eskuratu daiteke horien bidez. Egia da ere guk ez dugula ohiturarik intsektua kontsumitzeko. Egun, nik uste hasiera batetan agian bideragarriagoa da kontsumitzen diren intsektuen proteinarekin egindako barrita edo irinak, horiekin probatzen ari dira. Pixkana gure dietan sartzea, ez da? Hemen 3 jaki desberdin ditugu. Bonboia, snack eta kabiarra. Daukaten berezitasuna da, espirulina daukatelako. Espirulina mikroalga bada eta honek ematen diona da proteina vegetala eta nutriente asko. Hemen asteasuko aurraldean gaude eta hemen ari garena egiten da mikroalgen ekoizpena edo hazkuntza, ez? UPV-ko proiektu bada eta gu beraiekin elkarlanean gaude. Asteasuko hau Euskadin mikroalgak helburu komertzialarekin hazteko sortu den lehen proiektua da. Algalup startuparekin elkarlanean sortua, Euskal Herriko Unibertsitateko kultibatutako mikroalgen euskal bildumak urteetan pilatutako jakintza guztia jarri du proiektuan. Mikroalgen propietateak eragin positiboa daukate bai gure osasunean, bai kosmetikaldean, ze antioxidante eta pigmentu ezberdin dituzte, eta baita ere biongarri bezala gure landareak hobeto likatzen. 3 mikroalga aukeratu bituzte hemen hazteko, haien propietate bereziengatik. Proteina, mineral eta vitamina sortzaile onak dira, eta horrek besteak beste elikaduraren eta kosmetikaren mundurako egokiak egiten ditu.
Mikroalgak hazteko ura, eguzki argia, temperatura egokia eta zenbait ongarri behar dira. Bi teknika desberdinen bidez hazten dituzte. Adibidez, fotobioreaktore tubularra itxia da, orduan kondizio guztiak ditugu bermatu, hori guretzat importantea da, nahi bain badugu atera produktu garesti bat, LED argia ere erabili dezakegu fotobioreaktore tubularetan, eta bestea, sistema erikia, hemen atzekaden dagoena, mundu mailan eroitzen den sistema da. Ur gezako mikroalgak dira eta hautatutako 3etatik 2 Bizkaiko ibaietatik atera bituzte. Ur gezakoak izateak erraztu egiten du itsasotik gertu ez dauden tokietan haztea, Asteasun adibidez. Hemendik ergako ura sartzen da eta membrana desberdinetik pasa behar da ur hori, daukagun solido desberdin horiek bertan geratzeko, ez? Maila horretan geratzeko. Gero ur hori segitzen du tanke kultibo esaten dugunari, bertan ongarria sartzen ditugu, mikroak hazteko, eta gero ja hortik ura pasatzen da sistema ultravioleta batetik, eta hortikan ja egiten duguna da guztiz mikroorganismo horiek akabatu. Mikroalgak egoki hazten direla ziurtatzeko, azterketak sarri egin behar izaten dira. Bere estruktura esango digu, gure produktua baliogarria izango den, ez? Ez bain bada, guk egin barkegu gerukena da, uratik zeu zer aldatu, edo beste kultiboa eta atera. Espirulina etorkizuneko elikagai izateko hautagaietako bat da. Janari eta edarietan erabiltzeko hauts bihurtzen dute, eta horrela jasotzen dute berrikuntza gastronomikoa egiten duten laborategietan. Uzta prozesutik pasatzen dugunean ur berde hori, horrelako lokatza da gure emaitza, ez? Espirulina. Ondoren, lokatza hau, honelako deshidratatzaile bezalako sistema batean sartu, eta aterako dugun produktu finala hauxe da. Espirulina, formatu lehorrean. Esnakak, bonboiak eta baita espirulina duten edari energetikoak eta kirol gelak ere. Irudietakoak Artxandako Basque Food Laboratory eta Basque Culinary Center probatzen ari diren, jaki eta edari berri batzuk dira. Asteasuko espirulina. Asteasukoa bai. Hau zeren osagai izango da? Kirol gel batena. Kirol gela, zer darama? Zenbait azukre mota. Maltodextrina, destrosa, fruktosa, glukosa, azido zitrikoa ere badarama. Eta azukre bakoitzaren ezaugarrien arabera, kirolariak batzuk azkarrago xurgatzen ditu eta beste batzuk motelago. Eta koloretako hauts hauek? Lehortutako fruten hautsak dira. Eta hau espirulina da. Y esta es la espirulina. ¿Esto? ¿Tau? Esto, por ejemplo, es polvo de remolacha. Hau erremolatxa eta hibizko hautsa da. Beste hau frutu gorrien hautsa, limoi hautsa eta menda Y lo que hautsa. hacemos es combinarlo. Kirol geletan erabiltzen ditugu espirulinaren zaporea pixka bat estaltzeko. un poquito el sabor de la espirulina. Este es un ejemplo. Hori sukalde edo laborategi honetan ez dakit nola deitu egiten duzuenaren laginen baten da, ezta? Guk honi sukalde deitzen diogu, ondoan laborategi bat dugulako, baina ez da ohiko sukaldea. Tresna ugari ditugu, hala nola liofilizagailuak, hartzigailuak. BCC Innovation Basque Culinary Centerren zentro teknologikoa da. Gastronomian espezializatutako munduko lehenengo zentro teknologikoa. Gure helburua edo gure misioa esango genuke dela elikadura eta gastronomiaren baliokatea eraldatzen laguntzea edo bultzatzea. Lortzeko zer egiten dugu, gure ezagutza, enpresei, ekintzailei edo herrialdeei eskaini eta eman.
Jorratzen dituzten lan esparruen artean, osasuna, jasangarritasuna eta berrikuntza dituzte besteak beste. Berrikuntzan hain zuzen ere, zientzia munduko profesionalek eta sukaldaritzakoek bat egiten dute, elikagai, produktu eta proteina desberdinekin esperimentatzeko. Helburua plater berri eta osasungarriak sortzea da. Horren adibide da, ondjoen mikoproteina batekin eginiko saltxitxa ogitarteko berezi hau. Ya está, ¿no? Pues ya tenemos el brioche. Hemen dugu briotxa. Usain ona du. Ogi txigortu vegano bada, esne eta koipe vegetalekin egina. Moztu gingo dugu, Hori erraza da. erraza da bai. Saltxitxa hartuko dugu, saltxitxa mikoproteinaz egina dago. Hori da mikoproteina. Bai, paper guztia dirudien hori. Nondik dator, etorkizuneko jakia izan daiteke, ezta? Hori da, agian etorkizunean eskura izango dugu. Mikoproteina perretxiko jakin batzuen mizeliotik ateratzen den proteina bat da. Mizelioa da, ondjoek ugaltzeko eta zabaltzeko sortzen duten sarea. Eta hori ketchupa da? Ketchupa eta mostaza dirudite, baina ez dira. Hau sandiaz egindako ketchupa da. Azukre piloa aurrezten dugu. Eta hau sandiaren zati zuria da. Hartzituta, txikitu eta kurkumarekin eta ziape haziekin nahastu dugu. Itxura ona du, ea zapore ona duen. Bai noski. Sukalde eta laborategiez gain, BCC Innovationek jatetxe baten du 2019az geroztik. Bertan, produktu eta ekipamendu digitalak testu inguru errealean probatzen dituzte. Jatetxe laborategi zer da Living Lab? Guk laberi deitzen dugu Living Lab, da Basque Culinary Centerreko innovazio alderdiko transformazio digitaleko gure herramienta esango genuke. Erabiltzaileekin egoten gara kontaktu direktuan egunero, restaurante bada, esan dezun bezala jatetxe bada, beraiekin egoten gara, beraien beharrak hartzen ditugu, prozesatzen ditugu, testatzen ditugu, eta horre guztia permititzen diguna da, gero berriz ere bueltatzea erabiltzaileari egindako aurrerapenak. Laben, enpresa teknologikoekin eta ekintzailekin egiten dute lan. Produktu berriak sortzeko eta garatzeko ezagutza trukatzen dute. Bueno, hau guztia ikusten duguna jatekoa da, ez da? Jan egin daiteke. Bai. Hau gure testeo batzun parte da, eta bai, guantxe oindala gutxi lortu dugu ja funtzionamenduan jartzea, eta bai jan daiteke. Baratze vertikal bat. Bai, baratze vertikal. Horrelakoak probatzen dituzue, testatzen dituzue. Fagor etxearen labe berriaren garapenean lagundu dute, adibidez. Interfazearen edo ukipen pantailaren prototipoa hobetu zuten Basque Culinary Centerreko 30 sukaldari baino gehiagorekin erabiltzaile azterketa egin ondoren. Garrantzitsua dana da hori, ezta? Jartzen dugu kontestu arrela, ez da berdina laborategi batean edo bakoitzak ere etxean probatzea, hau erabiliko da gero restaurante batean, eta horretik restaurante batean probatzen dugu benetako etxean. Garrantzitsua, testu inguru edo kontestu errealean. BCC Innovation etorkizuneko jatetxeak diseinatzen ere ari da. Teknologiaren bidez, sukaldarien lana erraztu eta bezeroaren esperientzia hobetzea dute helburu. Ezin dugu ahaztu gastronomia batez ere gozamena dela, ezta? Elikagaiekin garatzen ditugun produktuak, jasangarriak eta osasunak izateaz gain, beti gozoak dira. Guretzat oso garrantzitsua da. Ez dakite aurrerapen teknologiko hau ikusiko dugun, baina gure lankide batek esaten duen, nik nahiago nuke etorkizunean pilula bat hartu eta listo, nire behar guztiak aseta. Zer diozuzuk? Nik ez dut egingo, nik ez dut uste. Uste dut jatearen plazera ere garrantzitsua dela, ez da bakarrik ikuspuntu nutrizionala, jatearen plazera dugu, ikuspuntu sozialetik ere garrantzitsua zaigu. Beste behar batzuk ere ase behar dira. Hori da, eta Euskal Herrian adibidez ohitura handia dugu ere bai ospakizun asko jatearen inguruan egiteko. Ez da gauza bera, jasangarria,
eta osasuntxua, edo osasungarria, ez da? Ez dira sinonimoak. Ez dute zertan izan behar, eta adibide hon bat izan daiteke aguakatea, ez? Asko, batzakit ere modan dago, elikagai interesgarria da, goxoa, osasuntxua, baina oliba olioaren konposizioan ere nahiko antzekoa da. Eta aguakatearen ekoizpena ez da horren jasangarritasunen aldetik horren gomendagarria, ura asko behar da, aguakatearen ekoizpenerak orduan, nolabait bilatu behar dugu oreka bat, ez? Elikagaiak gure osasunerako interesgarria direnak. Eta baita planetaren osasunerako ere. Eta hori da. Etorkizuneko elikadura nolakoa izango den jakiteko gure lurrari eta animaliei begiratu behar diegu, gure nekazaritzari eta abeltzaintzari funtsean. Neiker Ikerketa Zentroaren oinarrian lehen sektorearekin lotutako jakintza eta berrikuntza dituzte. Kaixo Roberto, nekazaritza fikzio egingo bagenu, hemendik 100 urtera. Izango ditugu gure soroetan kaktusak eta horrelako. Zaila da hori esatea gaur egun, baina argi dago azken urte hauetan gero eta elikagai ezberdinak sartu ditugula gure mailetan, eta bestaldetik ere nekazaritzak aldaketak egiten jarraitzen dela denbora osoan zehar, baita aldaketa klimatikoari aurka egiteko eta adaptatzeko ere. Neikerren ikertu egiten dugu bai nekazaritzan, baita abeltzaintzan ere, eta adibidez klima aldaketarekin batera gero eta gaixotasun gehiago sortzeko arriskua badagola, bai kultibotan baita animaletan ere, eta aztertu behar da zer datorren eta hori. Gero ere, nekazaritzan adibidez, temperaturak aldatzen ari dira, ura ere gero eta eskasagoa izango da, hori dira pentsa prebizioak, eta horrekin batera nekazariek moldatu beharko dira baldintza berri hauetara. Abeltzaintzak gure elikadurarekin zerikusi handia du, baina beste funtzio batzuk ere betetzen ditu, adibidez, ekosistemetan. Etorkizunean landarei buruz hitz egin dugu orain arte, baina animaliak jaten segiko dugu. Eztabaida, polemika desentekoa dago. Uda hontan ikusten dugun arazo batekin lotuta, adibidez zuteekin, argi dago artxantza eta larratzen diren animaliak zerbitzu ekosistemikoak sortzen dituzte, eta zuteen aurka adibidez esparrua eta vegetazioa mantentzeko oso paper garrantzitsua jokatzen dute. Baina animali horiek Bai, mantendu behar badira, beharko ditugu, eta gainera elikagai oso osasuntsuak sortzen dituzte. Hildo horretan sortzen ari da mugimendu bat, nekazaritza regeneratiboa, lurra galtzen ari gara, erosioa arrisku handi bat da, eta lurra mantentzeko, fertilitatea bueltatzeko, karbonoa lurran berriro bueltatzeko, animaliak oso garrantzitsuak dira, eta ondo maneiatu ez gero, belarraren emankortasuna handitu alduko ere. Orduan, animaliak abeltzaintza mantendu beharko genuke eta mantentzeko beraien produktuak Nahiko saltxa badago gaur egun haragiaren inguruan, ez da? Haragia jatea ez ote den jasangarria, ez ote den ekologikoa, beste batzuk diote ez dela ez da etikoa ere. Zer diozuzuk? Egia da, arrazoi askorengatik jendeak batzutan, jende askok ari duela haragiaren kontsuma murrizten. Batzuk arrazoi etikoengatik, hori historikoki beti izan da ez, animalien eriotza ekiditeagatik, baina geroz eta gehiago jasangarritasunen inguruan edo ekologiaren zaintzaren inguruan, dagoen mugimendu horren barruan jende askok jasangarria ez izateagatik murriztuen ari du haragiaren kontsumoa. Egia da, gaur egun behar duguna, edo, hobesan da, Osasunaren Munduko Erakundeak gomendatzen duenaren bikoitza hartzen dugula. Adibidez, 2020 urtean, Espainian egindako inkestetan, diote, urtean 21 kilogramo hartu beharko baditu pertsona bakoitzak, 50 inguru hartzen dugu, hau da, bikoitza baino gehiago.
Eta askotan ere hitz egiten denean haragiaren kontsumoa murriztearen inguruan ere egiten dena da alternatibak bilatu antzekoa den, ezakite, esaterako hamburguesa vegetala. Hori esan manezun, ez da? Edo perretxikoak eraldatu eta ezakit xerra bat sortzea. Hala ere, iruditzen zain niri ezin dugula haragirik gabe bizi, ez da? Hor daude saiakera edo aurrerapen teknologikoak, haragi artifiziala zari naiz. Teknologiak azkenean erantzuna eman nahi dio jendearen eskakizun horiei, ez? Badirudi tendentzia dela haragiak gero eta gutxiago kontsumitzera edo guazen beste zeo zer ematera, ez? Eta orain teknologia horietan dagona da adibidez ere animalietatik giar zelulak atera eta horiek kultibatu. Cell food. Berrikuntza eta garapena ahoz aho dabiltzan kontzeptuak dira, baita elikaduraren munduan ere. Hirugarren kontzeptua iraunkortasuna da, eta horren aritik etorkizunean ezinezkoa izango omen da gaur egun kontsumitzen dugun adina haragi jatea. Horregatik hasiak dira ordezko produktu berriak bilatzen, eta laborategi batzuek abeltzaintza artifiziala egiten dutela esango genuke. Cell food edo zelula hazkuntzan oinarritutako teknikak animalia produktuak ekoizteko aukera ematen du animalia bera erabili ordez. Sistema honakoa da. Animaliaren muskulo lagin bat hartu eta zatitu egiten da interesatzen diren zelulak bereizteko. Kasu honetan muskulo zelulak proteina ekoizleak direlako. Banandu ondoren kultiboetan hazten dituzte milaka milioi zelula lortu eta ehuna sortzeko. Emaitza haragi kultibatua edo haragi artifiziala da. Singapur izan da elikagai mota hori kontsumitzea onartu duen munduko lehen herrialdea. Teknologia horren aldekoek diote sistema etikoagoa dela, ez dutelako animaliarik hiltzen. Ez da azalera handirik behar, ez da ur kantitate handirik ere, eta berotegi efektuko gas gutxiago isurtzen dira. Aurkakoek bestalde sistema hori garestia dela diote, lege esparrua erregulatzea falta dela eta ongi zehaztu beharko dela zer osagai erabiliko diren haragia ordezkatu nahi duen elikagai berri horri zaporea eta testura emateko. Bukatzeko adituari, hemen zaitugunez aholku bat eskatuko dizu. Zer esango zenioke jendeari? Adibidez, proteinaren kontsumoaren inguruan asko hitz egin dugunez, uste dut interesgarria dela proteinaren alternatibak bilatzea azkenean adibidez haragiaren kontsumo hori murrizteko ondo deritzot, baina egia da gure dietek proteina kantitate nahikoa dutela. Beraz ez garela zoratu behar ere proteinaren alternatiba hori bilatzen. Haragiaren kontsumoa murriztu ezakegu apur bat, landare jatorriko proteinetan ere oinarritu gure dieta, eta dieta osasungarri bat orekatua jarraitu ezakegu horrekin ere. Oso ondo ba, eskerrik asko. Ba, eskerrik asko zuri. Elikadura ohiturak aldatuz doaz. Lehen jaten genuenak ez du zerikusirik gaur egun jaten dugunarekin. Ez da seguru asko etorkizunean jango dugunarekin ere. Fikzioak etorkizunean zer eta nola jango dugun irudikatu izan du. Lortuko ote dugu janaria ugarituko duen teknologia bat sortzea. Posible izango ote da norberak ogia egitea unean bertan. Eta gai izango algara lurridorrak enmankor bihurtzeko. Etorkizun, gure egungo bizioiturek baldintzatuko dute geroko elikadura. Gaur ere iten baita bihar jango duguna. Datorren astera arte, agur!